esan gaur, egun handia eta pozteko eguna eta laitzeko eguna dela urretxuar guztientzat, ez da? Gaur abuztuak 12 da, eta 200 urte betetzen dira Jose Mari Iparragirre, herriko semekutuna hortxe bertan, kale hortan jaio zanetik. Esatean ikon, igual momentu zaila tokau zaigula bizitzea, ospakizunetarako ez dela momentu egokiena, baina ondo pentsatuta eta, gerrateak, gerra osteak, gozea, exilioa, inkomprensioa, eta abar bizizituen gizon bat eta zaigean momentun, behaz esango luke, ez? Buru altxatuko baluz esango luke, ointxeke jaka ikusiko bagindu. Nik uste eta ziur nao aurrea inaiko lukela, eta aurrea iteko eskatuko ligukela. Naiz eta egoera zaila izan, ospatzeko moduko fetxa baten aurren gare, eta, beragandik zerbait ikasi badegu eta zerbait zor badiogu, da nola baitere aurre egiteko grin hori, eta bakoitzan ametsak eta jarraitzeko indar hori. Ordu ni proposatzen dizuetena da, abuztuan 12 hau olako fetxa simboliko eta garrantzitsua izan da, hartu dezagula abuztuak 12 hau inflexio puntu bat bezala, eta aurteneako eta ospakizuna aurre eramateko prestatuta geneukan guztia berriro ere martxan jartzeko, indarrak hartu eta berriro ere martxan jartzeko egun bezala. Eta hori esan da, eta Iparragirreren figura kontutan hartuta, esan dugu, idazlea, sortzailea, gudaria tanetik izan zan gizon hau, baino batez ere eta gehien bat musikaria izan zan. Musikarekin lotuta egon zan bere bizitza guztia, eta horregatik ezagutzen dugu bere figura. Eta sortzailea, urretxuarra eta musikari lotutakoa izan da, COB musikarekin, omenaldia honen bigarren parte hau, musikarekin astea baino, ez da? Eta, urretxuarra, sortzailea eta musikaria aipatzen dugunen, baino ez 19. mendeen baizik eta 21. honetan, burura etortze zaigu Gorka Hermosa pentsatzen dut askori. Eta aprobetxatuko dugu hemen daukagula, beak Iparragirreri eta 200. urteurren honi omenez idatzitako obra aurkeztu, eta berak ere bere omenaldian parte hartzeko. Eske Gorka, favorez. Maialenek esan duen bezala, ez dira garai errexak ez. Eta, imaginazioa bota barra diogu. Oan dela 3-4 urte hasi ginen prestatzen Iparragirreren mendurren honentzako berezituen bezala ospatzeko ekintza desberdinak antolatzea. Eta pentsatu genuen politia izango zen litzakela bere melodia ezagunenak hartuta, pieza handi bat konposatzea. Buru belarri naiz hilabete asko lanean, eta azkenean bukatu nuen. Gure nahia zan kainak 14ean hementxe Lizan aurkeztu alizatea, soka talde batekin, abesbatzarekin, Goiargi abesbatzarekin, eta kanpoko gonbidatu berezi eta ezagun askorekin. Azken ez da hori izan, baina bentsat, gaurko egun berezi pentsatu genuen politiak izatela piezaren partitua udaletxeari aurkeztea, eta gero estrenan momentu bat. Pentsatu genuen politiak izakela gaurko egunean aprobetxatuz udaletxeari partitura ematea, eta gero estrenaldia egingo dugu Donostian, Trinitate plazan, iraiak 12an, EASO abesbatzarekin, eta gonbidatu berezi askorekin. Piezak biltzen ditu bere kanta eta nire kanta ezagunetariko asko, Jon Maia bertsolariak urretxuko bertsolari handiak prestatu digu epilogo bat pixkat bere obra ezagunena izan zen Gernikako Arbola, 19. mendeko Gernika. Nire obra ezagunetariko bat Gernikako bombardari buruz idatzi nuen 20. mendeko Gernikari buruzko pieza.
Bai, bai, bai.